Hirugarren postuan Bermeo da, garrantzitsua dago. Eta Otra, para mi verdadero. Ahí se, geratu orte. Bueno, bigarren postura, hartu bat dize. Bigarren postuan, eta zigarrezko gomina, ondarru. Gracias.
Ahora, Zestako taldea gaitu hartu bandera gaitarrak, ezurtarrak, cada uno una foto para gaitu, gran regata, gran victoria, vamos a pegar esa foto. Gaitu hartu eta egin ahora, Virginia García Lorena. Un aplauso para las tripulaciones que nos hacen con la bonita regata. Sí, señor, ¿dónde va? Eta bizkaiko ligan, erremunarrena, nagusi, izuntza, aurrera izutza, mutila, inontia, ere izan dira, erremunarrena, horko ba, lopitzaren eta dagoa, eta garetela, lorea bilaue, emona, garaik hori, legeiteko, mutieta. Tala Oliver, eta guazen bai, hirugarren posto bat daukota apeketa honetan, Frantzesko domina, azera posizioan, kapelta izquierda, erronde, para, izazeko ma, aurrera, Sanduzi, aurrera mutile, Sanduziko mutila, zesteko alkatea, Josu Bergara, eta Deusposito Zinegotxia, egonda, domina horre, Parroia ez da infantia, pero bueno. Tala Oliver. Tala Oliver. Izazeko maleta. Hori eratu izazeko ma. Bigarren partuan. Zierrezko domina. Dingo petaldea. Deusto, aurrera. Segunda posición. Subcampeones de Historia. Categoría infantil masculina. Aurrera. Dingo petaldea. Domina hori. Artera. Bigarren postuan gaurkoan. Zaria Gemoten, Jesus Ortiz, eta David Sanzo, Zestako Zinegotxia, ikusteko zuez. Hortze ba, domina hori hartuta, eta txapelunak behituko dugu, hori, denetaria agartzeko atara. Hortze ba, txalo nivel euskorentzat, euskori. Eta txapelunak infantil maila honetan mutietan, izuntza, aurrera, ezutza, aurrera mutia. Campeón de Historia, categoría infantil masculina, izuntza. Hortze bat de dominak. Eta zelan ez, bandera, hortze daika, Edriga Araburu, Bizkaiko Konfederazioko presidentzia bandera hori, izuntzako kidea bera be, txalo handi bat, eta bandera hori izuntzari, hortze da. Txalo Oliver, legitzeko
Josu Bergara, Natalia, Desestado, Equipo Entrenado, Desestado, Chalo Ribete, Itxaso Tomari, Santu Tizabezan, eta Zaterna, Ibizkaiko Zaterketan, Zadete Marian, Nezketan, Izuntza, Apera! Kalina López, Rodrigo Arapundu, Federazioko presidentea, eta hortze bat domina horrek, izuntzeko neska kadetintzak, izan direta, txapelketa lortu dara eta lorea Bilbao banduna, bandera hori ezin gori egun dute, zaro handi bat, bandera, lekriteko, zaro erentzat, zaro handi bat, erentzat. Venga, muy bien, aurrera, venga, título de bien, venga, Carlos Nivel, Izuntari, Gran Picaña, Nezketan, Neska, Gurtitu, Arrazito Andateko, Gano Batera. Txalo Nivel, Irundateri, Txalo Nivel. Bueno, aurre jarretzen dugu, bazen mutileka. Eta mutiletan, dominatzailea, kadete maila pintar, ligan zehar, kaiku izan dugu. Aurre dara, kaiku! La revolución más regular, en la categoría kadete masculina, aurre dara, sentado guztia, zaro bide pintar, kaiku deportiva bota, punto de 20, errandakoa, zaro bide kaiku di. Eta gaurko beretan, hirugarren postuan, Elantxebe, aurrera! Una máquina! Aurrera, Elantxebe dara, gaurkoan, estu izena, berdinoa, eureneko izenin portu, baina, azkenin bai, hirugarren postu, Elantxebe izan izan da, hirugarren epostori, Romezko domina, gazariak emoten, hortze doguz, Jesus Ortiz eta David Izazko, zinegotzea, txarro hondibat, Elantxebe konfietan, eskabutietan, kadete zaidan, hirugarren postu, lortu ondore. Vamos bien, bigarren postuan, gaurko txapelketan, Zierrezko domina, Izuntza, aurrera! Zierrezko domina, Lehitzeko, Kadete mailan, Gizonezkoeta. Un abrazo para el equipo, medalla de plata, en este campeonato de la categoría cadete masculina. Un abrazo, entregan el premio como expositor, concejal de Desestado, Josu Bergara, alcalde de Tazaro Nivel. Eta txapelduna, gaurko txapelketanetan, liga begirazi dare, gaurkoan eta txapelketa, urrezko domina eta bandera, aurrera, kaiku, gaurkoan, victoria, kategoria kadete masculina. Zarintek emoten, baina, bakatu, Lorea Bilbao, Bizkaiko alduna, euskera, kirola, kultura, kirola, eta herria hartu eta bandera bat, zezatu aldatik, Josi Bergara, hortze, zaro handoan, zezatu guzti egin, herri gortura
Bueno, también